Txalo horiek alakarekin txalo batzu. Txalo, ibai. Ala, gure zoiek, ez ondo.
eman eta zabaltzazu, dio kantak. Herritar batek, hain zuzen ere, egindako kantak. Baina, zer dugu guk munduari emateko, zer eman diezaiokegu etorkitzunean gaixo baldin bagaude gaur? Munduan inor baldin bagara, euskara dugulako da. Euskaraz gara, edo ez gara deus.